Arratsaldeon guztioi, Santa Cecilia eguneko emanaldia eskainiko dizuegu jarraian. Kontzertu hauekin ikasturte honetan egiten ari garen lanaren zati bat erakutsi nahi dizuegu. Beti bezala, kontzertuak irauten duen bitartean, mesedez mugikorrak itzaltzea eta amaitu arte zateratzea eskertuko genizeke. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Besterik gabe, arratsalde honetako kontzertuari hasiera emango diogu.
Gure betiko lekuetan
Emanaldia gustatu zaizuelakoan amaitutzat ematen dugu aurko kontzertua. Eskerrik asko etortzeagatik eta ea aurrengo emanaldietan elkar ikusten dugun. Mila esker.